Txarrugaren ondoren, familia normal batean, horrelakoak gertatzen dira. Zer begiratzen ari zara? Pekotara! Esan didazu aurrera boreala ikusten zela, eta odeia bakarrik ikusten dira. Ze patetiko zaren, Ipar Amerikatik ezin dira ikusi, beti berdin. Atzo ere, sagardegunean ridikula egin zenuen. Ze lotxa! Joan Altzaga Ferrazera. Gau lur jota nago, baina atzo oso ondo pasa nuen. Zu beti mozkorra eta ni etxean. Guazen, kontatu familia guztiare ze zurrumurru dagoen herritik. Bai zera, pasotia. Ez dakit ze zurrumurru dagoen hortik, ni atzo txintxo ibili nintzen. Bakupela barruan bukatu zenuen. Zurmurruak dira, ez da egia. Nola ezetz, Facebooken argazkiak eta bideoak ikusi ditut. Facebooken, ez nizen ni. Aita, bezede, zuzinin. Ospa! Pena ematen didazu. Ni etxo honetako alaiena naiz, eta zu beti azerre zaude. Nahikoa da, handitan ez dutzu bezalokoa izan nahi. Agur, Euskal Herrira noa.